Derion gaude. Gaur egun, enpresa mintegia eta hotela den honetan, 1953 urtean, apaizak prestatzeko seminarioa egontzan, eta ona etorri zen Mikel 20 urte zituenean. Eta 53ean, egun gu ara sartu eta urtebi berandu hau, orduan Derio zabaldu egin zan. Derio zabaldu zan, 1953an. Mikel sartu zan seminariora, Derioko seminario zabaldu zanean. Gut arteatik Deriora joan ginenean, Mikel bezartu zan orduan. Ordura arte, aparejadore ikasketan zebilen eta aitari ere zenbait lanetan laguntzen zion. Ni seminario joan nintzen urtean, hain zuzen, inauguratu zen Derioko seminarioa. Da nire hirugarren kursuan, hirugarren urtean, orduan etorri zen Mikel. Kareko bazan bere ikasketak eta hori, baina holan nun sartu garbi, ezekien eskero edo ezeben ez jakingo, sartuen gure kursuan bigarrenean. Da gero pasau zen kursu bat aurrera. Bere kontura, seminarioa etortea izenean antzan, norbaitzek elsamako abadeak eta norbaitzek emotzien latine eta asinature batzuk eta azterketa batzuk egin zituen eta ez dakit lehenengo urtean, baina bigarrenean, 54an edor, geure kursoan sartu zen. Mikel ia ailego zen gure artera abadeiteko adinean. Nintzen Amuriza eta orduan orden alfabetikoan klase askotan egote ginen, da zarate beti atzean. Orduan ni Mikel itauntzen eskunean eskola hau edo hori edo bestea, ni aurrean da Mikeli tokaten jakonean, ikusten eban ormean kontra atzean, ze bera orden alfabetikoz atzean tokaten jagon, altzetasan gizuna eta egundugu gizun bat ikusten dugu. Zelan etorri lehike, nobietan eskabatu bideo lagunta holan da haitxite seminario etorrita. Orduen hori zan guretzako erreberentzi egiteko moduko gozu bat. Badakizu zelan joan zan seminario hori. Eukan ez daizen negozi, eukan kontratista hortzen, eta bera estude jaten. Baina egun baten, kontizu, Bilboko arenalian, haitxan handi biarretik edo zehoz, eta handi pasau, eta nun ikusten dugu ere zemian Mikel neska bategaz. Han ikusten dugu eta zehoz, zeitzen duzu amena, eta enamoratakoan, eta haitxak, amendik aurrean neuaz biarrian. Hala ere, hori dena utzi zuen, ona etorteko eta abade sartzeko. Eta orduan erabaki eban berak, iztia hori, eta abade nahi da belain. Gurea, bokazioa bazan, gurea zan, umetako kontu, fraileak etorri de jogo, baina areko 20 urtegaz, hola etortea pentsetako, bere erabaki bat, kontzientzia eta personala izango zan, da horrek, guta dano, asko harritzen da miresmena sortzen esku. Baita neska laguna ere. Gauza bat buruan saltzen baiakon, pentsaten dut aixe lortu arte, ezara gelditzen. Eta horbe bardin, abadein arte, bera abadein zan. Hori bera kontauta da kenik, Izagute deban, 57an. Ni sartu nintzen, berantziar zutinosuna izanez, sartu nintzen 57 amazortziko kursoan filosofiara. Eta han sartu nintzen Mikelen kursora. Mikel, Anton Linaza, Jose Mari Irasola, Juan Gelusio Goyoaga, Nicolás González Pinto, kuadrille guztillo. Mikelegaz bizok nauzila ginala, alkarregaz hartumun asko eta ugariak eukiken duzan. Eta orduen ni seminarioko denporan Mikelen lagun haundi egin nintzan. Eta ezagutu neban bere ama, bere amama, bere anaiak, bere etxea. Eta basora, oporretan, Mikel lagundu itutzana zerari, bere aititari, berak esate benetik. Eta edatzaile esan ezkero, Mikelen amak imintutzen zera bokadilua edo amaiketako edo egiteko, da botella bat ardau, joaten ziren lanera, eta lanean nazi orduko gaititeke, ez tokizingo honena, beharren hasi baino lehen hau, kopeue, da bai, bale, esarri, pinupean edo, alako zer baten esarri, eta jan, eta, areri edanak emototzen. Botila hartu, eta Mikelek emototzen. Mikelek ez egun edaten. Mikelek haititeri provokatzeko, hartu botila, dolana,
glok, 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 the glok, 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 da, haititek, abiso a navegantes, akabugiu geurrurean. Mikel Egaz, berazanagaz ganera, zabala, dana zeunkan eskuan, eta orduen hartu emon haundillako ikikun duzuen alkarregaz. Ezan beste bat izan, ez, inora bez, aparteko bat izan. Misterio hori, bai, zelan, etorri zegin libura hori, errespetua irakasleek handi bai, gero bera mutile ikusten zan, noblea eta argi eta... Entzun dugunez, Mikel Zarate hona zen, bai erretorikan, baita oratorian ere. Mikel euskaldun esan, da gauke seminarioan euskaldun da euskara konturik orduan, pentseu ez, aitetu behar zanik, baina Mikel jain de etorri zen, da kontzientzi bategaz etorri zen, da euskaldun daren lan zen gauzo batzuk esaten ebazanan. Erderaz, gure oso ez da, ez erderazan gure, naizta gero, jolasaldi da euskaraz egiten endun da, baina berak lan zen baina egiten zituen, aipuak eta aitamena, esto como se dice en euskera, tolago, eta joia, eta hau zerdok, eta berak eginik esan hori gauzez, bera zan, irakasleen mailago, neuzi izan. Gaztetan, gaztelaniaz oso ondo komunikatzen zen. Lauginizko jaietan, Eutikio Zuluetak euskeraz aritzeko erronka piztu zion arte. Gure aldean, mutil egina zen, da haren presentzia nabarmendu egite zen, bai fizikoki, bai gero bera kirolzale handi zen, kirolari ona zen, pelotan bai, da batez be, harineketan daolako gimnasian. Guke, kanpo ezberdin biken gazen seminarioan. Kanpo nagozi, futbolekoa, betikoa zagutzen dugune, baina gero, han seminarioan doan, tikizien zaten geuntzona. Eta pelota bategaz jokatzen genduen. Eta horren, klaro, pelotikaz jokatzeko habilidadie behar zan, ez da. Eta ni, horretan itxulaz nahiko nanintzan. Eta Mikelek indarra baino zen besterik, bat bestera ebilien, orduan asko, gure talderako, ekiporako, asko biezan kanpo nauzizien, ze orduen berak eusak ondo egiten ebazan indartzu, eta denpora osoan, baina tikizien, igual ontzak kontak edo. Ondo horazen azni, tikizien bosten kontra izaten ziren. Eta, noz, abadeak ikasleen kontra. Beste batzutan abadeak abaderen artean. Eta aurkari Andoni eta Mikel adibidez, ezta? Eta Mikel izatzen zen, zezen bat bezala, bum! Eta Andonik baloia baterik trebestera narrazera biteban ziez, eta eskapeik eutzen, eta joaten zanerako kendute eukitzen baloia. Eta azarratzen zen, bizkor, eta erremerize izaten zen, tikizan. Ja, gizon bozak, garriban. Hoi urte astorri bazan, ez da, hoi egota batez, boza einde, urgondino, ume boza. Handik aurrera, euskararekiko kontzientzia piztu, eta gure hizkuntza ikasten, irakasten eta aberazten aritu zen. Ni aurkitu nintzen Mikel Egaz, aurkitu nintzen trenea. Aila letxe. Ze, karo, trenez joan ginean, arantzazura, joan ginean oinatira eta garantiko autobuses. Bera lesamatarra zan, ni arratiarra, ni nahia zudiakono nintzen, bera seminarista beti igual aprobete kidetasun apur bat horretaz. Baina orain dino Mikelek zeban idatzi bere lehenoko liburua. Bai. Ze handik urte pare batera idatzi ban gure mesa deuna. Bai, itzulpena ez da. Itzulpen ederra, Gogorazenaz, berake itzulie ban lehenengo liburua, Pio Partzen liburu bat zala, gure mesa santua, eritxona. Berak eukan hori gogoa. Hori, ja nik uste dut horren saletasun eukala Eutikio Zulueta gandik. Bai, ez da. Eutikio Zulueta Bermeonegoan abade bat, gerraurreko abade bat ikasia, oso indikasia, oso euskal zalea za. Bai. Da ganera oso argia buruz. Ziz bakarrik euskera baita grekoa beba ekian. Eta latina oso ondo. Bai. Herriari atzea emonaz, ez herriaren aurrez aurre. Horrek, zan eban, misterioa geure beso artean ukitzeko edo
egiten gendula. Eta bigarren, dana latinez. Eta mesazelan egiten zen, abade batek, izlariak, pulpitutik, mesadenporan, zermoi luze bat egiten eban. Konsagrazio heltzen zanean, gelditzen zen momentu batean, eta bera pulpituan bertan belaunikatu, eta ostean, komunior arte, katekesi bat ematen egoten zen. Berak eukan hori gogoa, inoke ulertzen ez eban mesa hori ulergarri egitea, eta atzegingarri egitea. Izan ginen, ikaskideak, seminarioan, amaitu arte. Amaitu gure ikasketak eta filosofia, teologia, eta egin ginduzan ikasketak guztiak. 1964an, abadetu ginen baita ere egun berean. Mikel, abade egin da gero, 64an uste dut. Enago ziur, baina uste dut 64an egin ebela abade, da bialdo eben Gerenara. Gerena da Malabiako auzo bat. Da Arabialdu eben, han egon zen urtebi. Da han egoala, ni Durangon nengoan, abade laguntzaile legez, Durangon, Santa Maria Andramariko parrokian, da bera behin etorri egin jatan, gereatik nigaz berbe egitera. Hori gogoratzen du. Mikel Zarate, abade gerean, baina apopilo Trabaku beko tabernan. Bere aurretikoak ohitura apopilo egoteko goiko etxen. Baina bera baserrere barik tabernara. Oso posik egoan, Malabin. Batez be, gerea zan euskaldun utza zan baserri bat. Da euskera gozoko baserri bat. Da berak han asko ikasi bat. Umetako gauzak ero praktikamente, baina Mikel Zarate, niretzat, zan jauntxoa, jakituna, idazlea, eta holan, da autoridadekoa. Nik emoten eban erreginoia eta zinema. Eta berak ez nahi gogoratzen zer emote ban, da segurutik, da beste, hainbeste batek ginen inguruan gaztiak. Eta profesoriak, bai mekanika horre gauzak, seglarrak eguazan. Baina beste euskera, erleginoia, zientziaz, literatura, da horre danok, historia, geuka badiok eitxagen duan. Miken epe pentsatu ez da, motorren kuibeban sasoaretan, Eta beti, lirein bat, beti gorputza, esaleke beti dantzan lez egoten zala, ez da beti, zan euforiko, optimista, 100% optimista zan, ni barian, bera gereaian, eta inoiz, bihertzen bostan zuzer eskribiduta edo, esatu zan, el profeta de las alturas al profeta de la tierra baja. Ni behian nagoa, eta beran tontorrian gerian, gero, arte monazko horan ez, baina udapartian batzezbe, joaten ginean Saturranera, gero udan, lobak eta etorten ziria, eta arekin nire arreba batea askoinatua da juten ginean Saturranera, eta Mikel betorten zan. Da behitu, zera horrek ejemplo bat agoz, Benito, egin deuzan, 1 metro, bizu jarina inga, baket irebazen goztazu, ni baino gaztia eta indartzua, ala baina ego, bueno, 10 metro moten dotzut, Osek 10 metro moten zan, eta bueno, ja, berak idazte irabaztean beti. Eta hori niga zeitie bana, beste batzuk ebe bardin, mendira joaten bazan be, lehenengo, menditontorre eldubia zan azan Mikel. Nahi eta nahi ez, bera lehenen izan bihar zan. Eta gero, horrek, bere zerak eta bere pentsamentu eta nikora urte banian, bere novelia idatzi banian aurgintza minetan, irakurri neban momentuan, erosite irakurri neban, eta amentzen dago doan Mikel dana, bere zaera, bere pentsaera, bere jokabidea, bere dana.